Maria, nahi dosunian, Iñaki Kortaberria dago hemen kamaria abiarrarazten, anuskana. Segituan eukiko dau, bale? Bai, entzute jak? Nik zuei ez, norbait hitz egiten dau? Bai, Anuska. Barkatu, aukidote arazoak bideoarekin eta leku saldatu berri zanaz. Barkatu.
Oin bai, jazta, Ana, oin ja dano gaz, bale? Jon, martzan emuteko ja ze haitzeko. Bueno, barduan hasingo gare. Arratzaldeon guztioi, eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2021ko otsailaren 2ko bilkurari dagozkien aktak irakurri eta onartzea. Aktaren, bai Maider? Piztu mikrofonua, Maider. Bai, gureko neuke eskaera bat egitea entzute jat? Gureko neuke, jake ostalarixak plazan da zen, gureko neuke eskatzia ia euren mozioa aurreratu leiken hasierara. Posible baldin bada, Ana, hori posible da? Eskatzo entzuten, Ana. Zuen erabakia hori baldin bada, posible da, ordena saldatzea, baina zuen erabakia da. Nahi dozue bozkatzea? Bozkatu ingo. Eba? Alde. Ibon Arrupe? Abstentzioa. Itxaro? Alde. Amaia Zeziaga? Alde. Gaizka Eraña? Alde. Anuska Eskurra? Alde. Joseba Espeleta? Joseba mikroa. Bai. Victoriano Fuentes? Y te voy a decir que el micro, la tecnología no la pone. Abstención. Ander Garay? Bai. Nerea Hernández? Es que el Igor le odia. El Igor. Eugenio, daukazue mikroa piztuta, itzali mesedez. Nerea Hernández? Ez jatzen zuten. Arazoren badau, ontxe esango txuet. Onduen dauda nerea, baina esako entzuten ez. Nerea Hernández? Nerea, zein da zure botoaren zentzua? Bueno, ikusi dozu, oin pantalla gelditzu jako orduan. Beste minututxo bat, a ber.
Nerea Hernández, Ez dauz. Ez jako entzuten, Entzuten jako oso baju. Ez jako entzuten, Aitorren mikrotik entzute jako. Ego zabalik, ara? Bai, farkatu, Aber, Ana, entzute jatoin? bai, entzuten da, Vale. Sentitzen dut, listo, hemen hau. Susmoa daukat izoztuta geratu zariela. Iñaki berriro geratu da. Kamaria geratu da. Ez dut ikutu ez ugu basarenetik. Aber, oin, ez dakit. Entzute jat, ondo entzut jat? Bai. Nerea Hernández, Ez dut ikutuko ez Bai. bai. Juan Ramón Mendieta, Bai. Maider Morraz, Bai. Maitaine Muñoz, Bai. Aritz Murua, Bai. Fernando Kina, Alde. Joana Sánchez, Bai. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Bai. Aitor Zubiaga, Alde. Mario Barretxena, Alde. Emeretzi baiezko eta 2 abstentzio. Orduan, lehengo puntua izango da mozioa. Venga, lehengo puntuan, COVID-19 ondorioz, estatuko gobernuak eta Barkatu eusko... hitza hartu dut. Bueno, eskatu dut. Igual ez da ikusi. Baina puntua irakurriko ez, Maider? Bai, barkatu. Barkatu, Vale. bai, Maria, barkatu. Venga, ba. COVID-19 ondorioz, estatuko gobernuak eta eusko jaurlaritzak agindutako ostalaritzaren itxierak direla eta ekonomiaren arlo hori jasaten ari den egoera larrian irtenbide egokia emateko neurriak har ditzaten eskatzeko mozioa, ostalaritza aurrera Gipuzkoako plataformak aurkezturikoa. Urte honetako martxoaren 14an, lehenengo Eusko Jaurlaritzak eta egun berean estatuko gobernuburuak ostalaritza ixteko agindua eman zuten. Maiatzaren 11an, deseskalatzeko lehenengo fasean ostalaritza berriro irekitzeko baimena iritsi zen. Irekitzeko baldintzak hain murritzak izanik, ostalarien goiengoak maiatzaren 25etik aurrera ireki zuen. Beraz, 71 egun itxita egon ziren gure negozioak. Ekainaren 21ean alarma egoera altxa eta pandemiaren bilakaera negatiboa zela eta abuztuaren 17an murrizketa berriak etorri ziren eta gaueko haizia erabat itxi zen. Urriaren 25ean bigarren alarma egoera agindu zen eta azaroaren 6an bigarren itxiere iritsi zen.
Abenduaren 12an irekitzeko baimena izan genuen, ordutegi eta foro murrizketa handiekin. 35 egun itxita egon ondoren. Baina ez genuen guztiok irekitzeko baimenik izan. Horrela, Arrasate, Ordizia eta Ibarrek itxita jarraitu zuten. Handik 3 egunetara Beasain, Zaldibia eta Azpeitiako ostalaritzaren itxiera agindu zen. Abenduaren 18an berriz, Segura eta Eskoitzako ostalaritza itxi zen. Abenduak 31an, Errezil, Eskoitza, Gatza, Segura, Zaldibia, Atxabalta, Arrasate, Azpeitia, Beasain eta Ordiziako ostalaritzak itxita jarraitu zuten. Guztira, Gipuzkoako ostalariok gure negozioak itxita eduki ditugu 106 eta 125 egun artean. Udalerri bakoitzaren egoera epidemiologikoaren arabera. Gaueko ostalaritzak berriz 8 hilabetetik gora darama erabat itxita. 2021 urtea, 2020 amaitu zen modu berean hasi da. Egoera hau ez da jasangarria. 2021 urterako ez da tunelaren amaiera argia ikusten. Garbi ikusten den gauza bakarra da ostalaritzak jarraitzen duela kaltea jasotzen, debeku eta murrizketekin. Eta itxita egondako epean ere, gure gastu finko guztiak ordaintzen jarraitu behar izan dugu. Telefonoa, aholkaloretza gastuak, aseguruak, gastu informatikoak, gasa, argindarra, OHZ, zaborren eta terrazen tasak, alokairuak, maileguak, banketxe gastuak, suhiltzailgailuen mantenua, alarmen hileroko kuota, esgae eta abar. Egia da, tokian tokiko udalek lagundu digute. Neurri ezberdinen bidez, gastu finko batzuk arintzen, terraza eta zabortasak bolara batez kenduz, kontsumoa bizkortzeko bonuak ateraz, epietarako laguntza emanez, terrazen azalera handitzeko aldi baterako baimenak emanez eta abar. Bestalde, lehenengo itxialdian mutuan bidez 666 euro eta 1.098 euro arteko kopurua jaso genuen, eta autonomoen kotizazioa kendu ziguten. Bigarren itxialdian, irailaren 29ko 30/2020 errege dekretuaren bidez, hilean 301,6 eta 317 euro arteko kopurua jasotzeko eskubidea onartu zitzaigun. Kotizazio minimoaren oinarriari dagokionean 150 kasu batzuetan eta 140 beste batzutan. Itxialdiak irauten duen bitartean. Era berean ez digute kobratuko autonomen kuotarik. Eusko Jaurlaritzak berriz aurrikusiak ditu 3.000 eta 4.500 euro arteko laguntza zuzenak eta ostalari gutxi batzuk dagoeneko jaso dituzte. Alokairuak dituztenen egoera berriz jabe eta maizterren akordioen bitartez garatu da. Maileguen kasuan, ostalari askok ordainketen urtebeteko atzerapena lortu dute. Egiari zor, aitortu behar da, administrazio ezberdinek ahaleginak egin dituztela gure egoera arintzeko, baina ez da nahikoa. Faktura finko guztiak ordaindu ondoren ikusi dugu jasotako laguntzekin ostalari gehienok ez dugula lortu gastu finkoei aurre egitea. Horrez gain, familia asko eta asko ostalaritzatik bizi gara, eta 2020 urtearen herena baino gehiagoz, gure bizitzarako gastuetarako diru-sarrerarik gabe gelditu gara. Gipuzkoako ostalari gehienok autonomo txikiak gara, lokal bat edo bi errentan edo jabetzan ditugu, baina ez dugu diru-sarrerarik eguneroko bizitzako gastuei aurre egiteko. Egoera horrek hainbat eta hainbat familia miseriara garamatza. Gure egoera animikoa ere desesperazioaren mugan aurkitzen da. Ez dugu lan egiterik izan eta ezin izan dugu soldatarik eraman gure etxeetara. Arrazoi horiek guztiak direla eta honako eskaera hauek osoko bilkurari aurkeztu nahi dizkiogu, onartuak izan daitezen. Bat, eskatu Arrasateko udalari, Eudeli, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari udalerrian autonomeek bizi duten egoeraren berri emateko. Bi, eskatu Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari diru laguntzak emateko ostalaritza sektoreari. 3. Eskatu Gipuzkoako Foru Aldundiari ostalaritzako establezimenduetan IBI zergen bilketa bertan bera usteko jarduera normala berreskuratu arte. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, parkatu, lehen kola bina zela, ez naz konturatu lehengo bosketa zala eta gero irakurtzia. Arratsalde on danoi, hasiera batetik esan gu Arrasateko ostalariek aurkeztu duten mozioaren alde egin dugula,
ikusi dugu bebai gobernuaren gehiengoak bebai alde egin duela, eta bueno, posten gara horregatik, ez? Ze egia da Arrasateko udalak azkenean amore eman da, ostalariei diru laguntzak eman dizkiela beste gauza edo bestelako esentzio batzuen artean, bai? Baina egia da baita, ostalariak lortu duten gauza bat izan dela, bai? Beraien borrokaren bitxartez lortu duten gauza bat izan da. Aldarrikapen handixekin eta azkenean kalera irten da lortu izan duten apurtxuak izan dira. Eta guk EH Bildutik eskartzen dugu laguntza horiek ematea, baina eskartzen dugu baita ere euren sektorearen babesaren alde beraiek elkartzea, bai? Bestalde, berri zer repikatzea aldera, EH Bildutik gogorarazi nahi genuke ostalarien ondoan dauden bai merkatariak, bai hosteleriekin lan egiten dituzten pertsonak, zeintzuk ez diren lokalen jabeak eta ez diren alokatzen dituztenak baizik eta langileak direnak, batzuk kontraturik gabeak batzuetan, erteak 2 hilabeteetan ez dituztenak jaso, hau da erteak jasotzeko azkenengo 2 hilabetetan ez dituzte kobratu, atzerapena daukie, gogoratu nahi ditugu baita ere hornitzaileak, bai janaria eramaten dituztenak eta bai edaria eramaten dituztenak, eta tabernak garbitzen dituztenak, gehienetan bez zoritxarrez emakumeak direnak eta oso egoera txarrian eta oso egoera larrixan geratu zirenak orain dela urtebete, bai? Kolektibo guzti hau egoera tamalgarrian dago, ez da oraindik ere aurrikusi mahai baten jartzea, Arrasateko egoera seriotasunez aztertzeko, ez bakarrik ostalari jabiena, baizik eta ostalaritzaren itxierak sortu izan dituen ondorioak ez dira aztertu, ez dira aurreikusi bestelako neurri batzuk ostalarian atzean dauzen pertsona guzti horientzako, eta gonbidapena egiten dugu gai horretan lan egiteko. Suposatzen da, badakigu danok lan asko dauela egiteko, eta ekintza txiki eta propagandistikoetatik haratago gure burua eskaintzen dugu lan egiteko esaten ari garen sektoreak ondorioztatu dituen gauza guzti horreitan, bai? Eta, horregatik Arrasateko ostalari hauek aurkeztu duten mozioaren alde egingo dugu, baina bai gustatuko litzaie dakela ikusita zuen botoa baiezkoa izan dela, jakitea ia nola egikaretu edo ejekutatu behar duzuen ibiaren barkamena. Bez interbentziorik? Bai, Anuska? Bai, arratsaldean guztioi, uste dut, maider pixkat naztuta zabiltzela, lehen boskatu dagoena izan da puntua aurreratzea, Uste, hortaz, orain boskatuko dugu mozioa. Jo, barkatu, ze oso despistauta nau, lasai, barkatu, Ez, bueno... ja horregatu naz, hor daukotzu da galderia. Bakarrik esatea, ibiaren gaia jakindu dezunez, aldunditik jorratzen den gaia da, hori ez da udalen eskumena, baizik eta aldundiaren zuzenean orduan, zabali geratzen da zure galdera, eta aldundiara luzatzeko galdera izango litzateke, ez da udalaren eskumena. Bai esan EAJ-tik, guk ere baiezko emango diogula Arrasateko ostalariek egindako mozio honi, bertan dauden puntuei, jakin badakizu herrian, Arrasateko ostalari elkarte plataforma honekin bildu garela, behin baino gehiagotan, Gipuzkoako ostalari elkartarekin baita ere, eta guk kontziente gara kaltetu nagusietariko bat izan dela hosteleritza, Arrasaten, bai Gipuzkoan, bai Euskadi mailan, eta horregatik jarraituko dugu elkarlanean, eta neurriak egunean ikusten zer nolako egoeratan gauden eta beharreko neurriak aztertzen eta martxan jartzen, abian jartzen. Besterik ez, berriz dinot, gure babesa Arrasateko ostalariei kasu honetan eta gure baiezkoa mozioni. Mila esker. Beste interbentziorik? Eba? Eba, mikrofonoa piztu mesedez. Orain, gure babes osoa adieraztea ostalaritzari eta egoera berdinean dauden sektore guztiei. Eta Maiderrek proposatu duen mahai inguruan ere egoteko prest. Beste interbentziorik? Vitoriano?
Sí, buenas tardes a todos. Nosotros también nos solidarizamos con todos los comercios afectados por esta pandemia, tanto hostelería como cualquier tipo de comercio. También compartimos y estamos de acuerdo en que tienen que recibir ayudas directas tanto de ayuntamiento como diputación, gobierno vasco, hasta europea si hace falta. Pero bueno, hay algún punto que no comprendemos muy bien de la moción y nosotros sí nos vamos a abstener porque entendemos que para poder ayudar a la gente necesitamos ingresos y si comprenderíamos que se flexibilizara los cobros, los tributos que tienen que hacer estos comercios. Sin más. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea, Ana? Eva Win, Alde. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, A ber, Itxaro, ez da bape entzuten. Esan gora edo bera eta listo, Anako horrela onartzen baldin badau. Alde Itxaro, bai. Amaia Ceziaga, Alde. Gaizka Eraña, Alde. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Alde. Victoriano Fuentes, Abstención. Ander Garay, Están aplaudiendo. Alde. Nerea Eriz, Hernández, alde. ai barkatu, Bai. Nerea Hernández, alde. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Alde. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Fernando Quina, Alde. Joana Sánchez, Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Alde. Aitor Zubiaga, Alde. Mario Barretxena, Alde. 18 baiezko eta 3 abstentzio. Beraz, onartua gelditzen da. Bigarren puntuan, 2021ko otsailaren 2ko bilkurari dagozkion aktak irakurri eta onartzea. Aktaren gainean baten batek badauka zerbait? Ez, onartutzat ematen dugu. Eta 3. puntuan, Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko proiektua, bigarren fasea, obrak jarraitu eta bukatzeko, ontzat emateko proposamena, eta dagozkion obrak adjudikatzeko prozedura arautzen duten agiriak, ontzat emateko proposamena. Obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako proposamen hau egiten du. 1. Onartzea Arrasaten Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio proiektuari dagokion obra egiteko, bigarren fasea obrak jarraitu eta bukatzeko, kontratazio espedientea, prozedura ireki bidez, bai eta kontratua agintzen duen administrazio klausula berezien eta teknikoen agiria eta proiektua bera ere. Horien ezaugarri nagusiak honako hauek dira. Prozedura irekia esleipen irizpide anitzak erabiliz, aurrekontua 4.993.141,49 euro bezbarne, egiteko 6 hilabete eta presioak berraztertzea ez dago kixola. 2. Adjudikazio prozedura irekitzea. Interbentzioak? Bai, Eba? Orain, bozketa eskatzea nahi dut.
Maider? Bai, nik bosketa aurretik hitz batzuk esan nahi ditut. Bueno, musika eskolaren inguruan egin den azalpenaren aurrean, prentsara bideratu denaren aurrean bi azalpenen eman nahi ditut. Bueno, alde batetik prentsa eta komunikabideak bi gauzatarako balio izan dezakete, bai? Informazio zehatza emateko edo publizitatea eta propaganda egiteko. Kasu honetan, beste batzuetan gertatu izan den bezala, udal gobernuari mesede egingo dioten datuak eman dira, eta naiz eta prentsaurrekoan esan gainkosturik ez dela egongo, nik uste dut hori ez dela herritarrei eman behar zaien kalkulua, hori ez dalako zehatza izan. Orduan, bigarrenik azaldu nahi nuke alik eta modu sinplienian eta entzuliek ulertzeko ariketa bat eginez, zergaitik esaten dugun musika eskola gainkostu bat izango duelako. Eta salmepena matematikoa da. Hau da, musika eskolak, lehenengoko pleguak atera zirenean, obra honen kostea, hau da, udalak eskaintzen dauenean kalera obra hau, horren kostua izan ziren 7.080.000 euro. Borobilduko ditut zenbakiak, erresteko ulermena. Hor, enpresa ezberdinak aurkeztu ziren, eta Lurgoien enpresari eman zitzaion 5.550.000 eurogatik. Beraz, obra 5.550.000 gatik egin behar zen. Hemen, herriak 2 milioitako kita bat lortu zuen, bai? Obraren kostua izan biko litzake 5.550.000 euro. Orain, obra geldituta dauena, Lurgoienek porrota egin duelako, berrez ere pleguak atera behar izan dira, bai? Baina, ezaztu, honezkero obra zati bat egina dauela. Bigarren pleguak atera dira urrengo presioan. 4.993.000 euro. Hau da, falta dana, baina honei gehitu behar zaio, orain arte ordaindu dugunaren 2.500.000 euro. Beraz, 2.500.000 euro gastatu baditugu eta pleguak 4.993.000 irteten baldin badira, zenbat gastatu dugu? 7.493.000 euro. Baina adjudikazio preziotik 2.000.000 goratago. Labur bilduz, Lurgoienek 5.550.000 egin behar zuen obra, gaur egun 7.500.000 eurotan estimatzen du udaleko zerbitzuek estimatzen dute prezioa 7.500.000 eurotakoa izango dela. Orduan, logika matematikoarekin, herri honek 2.000.000 galduko ditu obra horretan. Eta hori da azalpena. Hau da, guk egin behar genuen musika eskola 5.500.000 eurogatik, eta gaur egun urten da kanpora berriro 7.493.000 eurogatik. Orduan, adjudikatzen baldin bada, udal zerbitzuek esaten duten prezio horretan, logikoki, eta ez dakigu zenbatean adjudikatuko dan, ez dakigulako, baina gaur egun ezin da esan ez daukola gainkosturik, gaur egun ezin da saldu ez dauela gainkosturik eukiko. Ze enpresa bi aurkezten baldin badira 7.493.000 eurotan, urtengo gara 2.000.000 galtzen. Orduan, ez saldu gauza bat ez dakiguna. Eta gaur egun daukogun kalkuluekin eta ingindan pleguen bigarrenarekin, parkatu Kamaria jauzin jat, baina entzute jatez, baina dia, daukotena gaur eguna, 2.000.000 euro galdeko ditugu. Eta da kalkulo matematiko oso simplea. Osak ez esan herriari ez dugula galduko dirurik, zaitik obra honekin dirua galduko dugu. Eta ikusiko da bukaeran. Bukatu zu, Maider? Bai, bukatu dut. Ez zaitut ikusten horregatik. Bai, ez nau, daukot Kamaria menbotata. Bueno, arratsalde on berriz guztioi. Jameren kontu honekin leheneko eta bain esatea uste dut berri hona dela, behintzat berriz jamerekin aurrera jarraitzen degula, proiektua obrak berriz hasiko diesela eta behingoz ikusiko degula jame baita bukatuta. Hau esan da, Maider, egia da zuk eman dituzun datuak horiek direla, baina egia da datu horiek horrela ez direla zehatza. Zuk esaten duzunean gaurkoz gainkostua dagoela barkatu, baina gaurkoz ez dago inungo kasu. Ez dago inungo gainkosturik.
Zer egongo da etorkizunean ez dakigu, baina gaur hori jakingo dugun adjudikazioa egiten danean. Zezuk egiten dezun komentario hori egia da, orain irtetzen dela 4.993.000 eurotan. Baina eske bere garaian baita, proiektua urten zan 7.480.000 eurotan. Eta, karo, zuk egiten zuen batuketa da, beretan adjudikatu zen zenbakiarekin dela 5.550.000 euro. Eta gaur egun, hau da, orduan irabazi izan, zuk esaten dozun bezala, 2 euro merkeago urten zitzaigun obra, zeren urten zan proiektua 7 milioi eta erdixan, eta adjudikatu zan 5.500.000. Orain, konperaketan nahi badezu egin, 4.993.000 euro horiek hasierako 7 milioikin. Ze orain, egiten dugu, urtetzen da 4.993.000 eurotan, baina ikusiko da zenbatetan adjudikatzen dan, ikusiko da. Hori egiten dena da, obrak ikusten da aurreikuspen bat, eta horrekin urtetzen da deialdia, baina benetan adjudikazioa egon arte, Morras Andrea, ezin dugu esan gainkostu bat dagoenik. Gaurkoz ez dago, zer nola geratuko garen, ez dakigu, eta hori ez dakizu ezu, ez nik. Enpresak aurkezten diranean, eta ikusten dugunean zer nolako ofertak egiten dituzten, orduan hitz egiten dugu, eta orduan herritarrei, arrasatearrei, eta lehenik noski, zuei batzordean azalduko zaizue. Eta batzordean zenbaki guztiak goitik bera azaldu zaizkizue. Hauek, ez da ikusten. Azaldu zaizue kuadritotan oso argita garbi zeintzuk izan diran adjudikazioko obra zenbatetan urten zan, adjudikazioa zenbatetan irten dan. Morras Andrea, gogorazi nahi dizut baita, aurrekoan enpresak konkurso akredoretan sartu zanean, baita izan genuen baita diskusio berdina, zeren orduan abalarekin genbiltzan, eta orduan ere esaten zaigun, eske abala ez dugu jasoko, eta bueno, abala ere, udalak bere gain hartu du, eta abalorrekin izan dugu aukera ordaintzeko, egin beharreko obra tapatu, eta egin beharreko egin beharrak. Baina gaurkoz, ez dago gainkosturik, Morras Andrea. Ez dago, zer gertatuko da etorkizunean, ikusiko dugu obra adjudikatzen danean. Baina nik ere berriz ere bukatu nahi dut gai honekin, eta gainera gaurko plenoak, baita gero ostean, baita kulturola datorrenez, uste dut dauzkagula berri onak, jame eta kulturola aurrera doaz, proiektu horrek aurrera aterako dira, eta legealdi honetan izango ditugu, 2 proiektu hauek martxan izango ditugu, 2 eraikin garrantzitsu herriarentzat, kulturako eragilentzat martxan, eta uste dut benetan, poz badala egia da, eta uste dut hemen egondan kostua eta hori egia da, eta hori onartzen dugu, izan da denbora kostu bat egia da, ze espero genuen obra hauek lehenago eginda egotea, baina proiektu hauek aurrera aterako dira, eta jame eta kulturola ikusiko dugu legealdi honetan eginda, besterik ez. Mila esker. Kepa? Bueno, arratsalde on hori. Hau da nere gai kutxuna, ez dakiz zergatik, maitatu behar dut gaia, eraikina baina gehiago, eta hori polita iruditu jatela lehengo bizitian. Bueno, Anuska, azkarra sare, baina gutontuak ez gea. Noski ez dagoela gain kosturik, ez dagoelako adjudikatuta, noski, baina zuek atzo egin zenuten prentsa aurrekoan, egin zenutelako, hori esan zenuten, ez zegoela gain kosturik. Hori lehenengoko gauza, baina matematika ekitzen dira, ez dakit matematika finantzieroa eman desun ala ez, nire toka bintzen nire ikasketetan. Dauz, 2 gauza ez dituzunak aitatu. Lehenengo eta behin aitatu dozu, borobilduz, 5 milioietan aterako dira pleguak, dia 4.993.000. 5 milioietan aterako dira pleguak. Eta gero, batuketa egiten da, porque OZM-ko batzordean batuketa hori horrela saldu zozkun Moisesek, esaten duen Moisesek esplikatu zuelako, baina hor da Vitoriano dala batzorde burua eta bere onarpenarekin izango zen, imaginatzen dut, 7.430.000 eurotan gutxi gora berateako zara, eta orduen zegoela lehenengo pleguen azpitxik, eta hori dana, bale. Zukin baldin badozu, obra baten 140, eta kostatu baldin bazaizu,
2.500.000. Eta falta zaizun 160.000, 5 milioietan esleitzen baldin baduzu, batuketak ez dago ematen. Pleguen erdia, ateratako pleguen ia erdia, 2.500.000 da ordaindu dana. 5 milioi falta baldin badira, pleguak ertengo dira, baina ez dut uste, eta arraroa iruditu jaten, Moisesek horrela esan zauelako, aurreko pleguetan bezala, 125 kita bat topatzia horrelako obra batetan. Enpresa batek 125 bat bajatzeko, parra gelditzeko, aurreko pleguekin, aurreko adjudikazioarekin parra gelditzeko, 125 kita bat eukitzia, Moisesen hitzetan, oso zaila litzateke. Orduan, ez dut egin behar futurologo lanik, ikusiko dugu esleitu itxen danean, baina zailtasunak ekiko dituzue parra hori saltzeko. Beste gauza bat, eta hau, espreski esaten dizut, esan duzu, guri oso ongi kuadrikulatuta esplikatu zaigula batzordean, bueno, ikusten dut, ez jakintasuna daukuzula bastante ondisa, zelan funtzionatzen duten OZM-ko batzordeak. Ni zorionez batzorde horretako kidenaz, eta batzorde horretan esplikatu zaizkigun zenbakiak, izan dira, hitzez eta guk apuntatuz. Gustatuko litzaiguke zenbaki danak eukitzia momentuan, baina Moisesek diktatu egiten digu. 2021 garren urtean oposizioako indino diktaketa baten menpe egon behar du. Hori be, nahiko deigarrixa da. Eta beste azkenengo kontua, eta ez naz gehiago luzatuko, esan duzu, berri honak diala, bi eraikinak bukatuko diala legealdi honetan. Noski berri hona dala. Eta zorionez bukatu egingo dira. Eta hori gure esperantzak ez zeudela oso goien. Ze ikusita, urte terdiko obrak 4 urte, horreko legealdi osua pasauzala, eta legealdi erdixa daramukula, eta orain dio, ez diala egin, erritmo horretan agian hemendik eta 8 urtetara egon ginateke hemen bueltaka. Zoritxarrez, lurgoienei gertau jakona, baina beste atzerapen mota batzuk daramate beste eraikinak. Eta gainkostuetaz berbetan dozunean, bi eraikinei buruz, berbain jozu, gainkostuak ere badira, zuk kontratatu edo alokatu inbar dituzunean lokalak, aldaketak ez dakizeine emateko, 2.000 ez dakizen bat euro lokal bat alokatzia, beste 2.000 ez dakizen bat bestia, hoi bai gainkostuak dira. Eta obra baten eraginez, dauden gainkostuak dira. Eta azkar hasten zaizkizue, beste alde batzuetatik pasatzen dituzue gastu horiek, kulturatik eta horrelako goza, baina kostu horiek bai badaude. Orduan, gustatuko litzaidake, bukatu arte itxoiningo gau, baina gustatuko litzaidake, bukatzen danean, uste dudalako horrela esan behar dela, zuk onartzia hemen, ez tozuela ondo kalkulatu gainkostu ezaren afirmazio hori. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Boskatzera pasatuko gea, Ana. Eba Buin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, Amaia Ceciaga, Alde. Gaizka Eraña, Ez. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Ez. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Ez. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Kontra. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Ez. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Aurka. Aitor Zubiaga, Ez. Mario Barretxena, Alde.
12 baiezko, 8 ezezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da. Laugarren puntuan, kulturala zaharberritzeko obraren epea luzatzeko eskararen erabakia berresteko proposamena. Udal zerbitzu teknikoek kulturala zaharberritzeko obraren epea luzatzeko eskararen erabaki proposamena aurkeztu dute. Obra epea luzatzeko arrazoiak hurrengoak dira. Lelena, eraikinaren monumentu izaera eta horrek tramitazioan duen eragina. Bigarrena, obran agerturiko lur kutsatuak, aurreikusitakoak baino gehiago. Hirugarrena, eraikinaren instalazioen inguruko kontratu aldaera. Eta laugarrena, COVID-19aren eragina. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta usetako batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko izaeraz, Construcciones Moyua SL enpresak aurkeztu zuen obra epea luzatzeko eskaera ontzat ematea, obra bukatzeko epea 2021ko urriak batean ezarriz. Bi, akordioaren berri ematea kulturala zaharberritzeko lanak esleitu zitzaion Construcciones Moyua SL enpresari eta obra zuzentzeko ardura esleitu zitzaion Jovino Martínez Sierra lantaldeari. Interbentzioak? Bai, kepa? Bosketa eskatu nahi dugu honetan. Ana, bosketara pasatuko gea? Bai, barkatu. Barkatu, Eba. Bai, zatia lehen konfunditu nazela, Bueno, ez dakit aldatu daiteken boska, baina, bueno, esango eta argumentazioa hemen, behintzat aktan be geratzeko. Proiektu hau kulturola eta James, zuen kudeaketaren eredu bat dela uste dugu. EAJ PSOEren gestio eredua ondo definitzen duena. Makroproiektu bat atzerapenekin, Arrasateko familia eta langileentzat gainkostu pertsonal eta ekonomikoekin, herritarrei sentimo bakar bat ere ez zaie barkatzen, baina enpresa pribatuei eta enpresa handiei barra librea ematen zaie. Oraingoan ematen dituzuen arrazoiak oso zailak justifikatu daitezke. Eraikina historikoa dela, lurzorua kutsatu berriak daudela, kontratu aldaketa eta azkenik COVID-a. COVID-a ulertu dezakegun bakarra dela uste dugu. Eraikin historikoa dela, bagenekien aurretik, ez? Tramitazioa behar zuela ere, bagenekien. Lurzoru kutsatuen maila B azterketa obrak baino lehen aztertu behar ziren. Arrazoi hauek kontuan izan da, atzerapena ez dago justifikatua gure ustez. Eta hori da. Besterik? Orduan boskatzera pasatuko gea, Ana? Eba Buin, Aurka. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, abstentzio, aztaia. Bai. Amaia Zeziaga, Alde. Gaizka Eraina, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Espeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Okina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi baiezko, 8 abstentzio eta ezezko bat. Onartua gelditzen da.
Bosgarren puntuan, Arrasateko 01/2021 udal ordenantza, aparkatze eta igarotze mugatuko sistema arautzen duena, TAO sistema, jendaurreko epealdian jasotako alegazioei erantzuna eman, eta ordenantzaren testua behin betikoz onartzea. Udal plenoak 2020ko azaroaren 5ean egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean onartzea eta jendaurrean jartzea udal ordenantza. Espedientea informazio publikoaldian egonda eta epe horretan 5 alegazio idatzi jaso dira. Alegazioen erantzunaren ondorioz hasiera batean onartutako ordenantzaren testuan ez da aldaketarik sartu behar, baina bai eranskinetan jasota dauden planoetan, garro generala eta aldaiko guneen mugei dagokionez. Hala eta guztiz, udalaren zerbitzu teknikoek egindako txostenetik ondorioztatzen denez, hasiera batean onartutako ordenantzaren testuan hainbat aldaketa funtsezkoak ez direnak sartzea egoki ikusi da. Horiek horrela, honako proposatzen du hirigintza ingurumena eta mugikortasuneko batzordeak. Bat, udal ordenantza Arrasaten aparkatze eta igarotze mugatuko sistema arautzen duena, TAO sistema, onartzeko prozeduran irekitako jendaurreko epean jaso diren alegazioei erantzuna ematea. Alegazio jartzaile bakoitzak dagokion erantzuna jasoko du, akordioaren jakinarazpenarekin batera. Bi, behin betiko onartzea Arrasateko 01/2021 udal ordenantza, aparkatze eta igarotze mugatuko sistema arautzen duena, TAO sistema, osatutako proiektuaren arabera. 3. Akordioa eta ordenantzaren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, indarrean sartzeko, apirilaren 2ko 785 legeko 72 artikuluan ezarritakoarekin bat eginez. Interbentzioak? Bai, Eba? Eba, mikrofonoa mesedez? Orain, bai. Bozketa eskatu nahi dut puntu honetan, aurrekoan honekin liatu nahi zelako, eta bozketa eskatu nahi dut. Maider? Ezberdin bozketa eskatzera. Anna bozkatzera pasatuko gea. Eba Buin, Abstentzioa. Ibona Arrupe, Alde. Itxaro Artola, abstentzioa. Amaia Zeziaga, Alde. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Espeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Okina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Alde. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 6. puntuan 2019ko ekitaldiko kontu orokorraren espedientea onartzeko proposamena. Barne antolaketaren batzordeak 2020 urriaren 21ean 2019ko urtealdiko kontu orokorrari buruzko txostena eman zuen. Azaroaren 2tik 23ra espedientea jendaurrean egonda, eta ez da aurkeztu ezelako erreklamazio, alegazio edo bestelakorik legezko epe barruan. 2019ko aurrekontuen oinarriek xehatutakoaren arabera, kontratazio eta diru laguntza ataletan aukeratutako laginketari buruzko kontu hartzailearen txostena jasota dago espedientean. 2019ko urtealdiko kontuei buruz, betean auditoria enpresak auditoriari buruzko txostena eman du. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 2019ko urtealdiko kontu orokorra onartzea.
Interbentzioak? Ez? Bai, Eba? Bozketa eskatzea, berriro. Maider? Bai, bosketa eskatzea eta hitz batzuk esatia, Arrasteko EH Bildu plan honekin bat dator, bai bere helburu eta xedearekin eta bai lortu nahi duenarekin. Ulertzen gauelako edukine oso osatua dauela. Gertatzen dana da, bere horretan... Maider. Maider oker zabiltza, beste puntua da, Bale, eske badaki zer gertatzen ari jaten. Nik irakurtzen dutela sartu zan puntu bat azkenengo momentuan, eta nik nire interbentzioa ordenau dut beste modu baten, hori da gertatzen ari jatena. Eskerrik asko pazientziagatik, Orduan beste interbentziorik espaldin badau, bozkatzera pasatuko gea? Eba Buin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, abstentzioa. Amaia Zeziaga, Alde. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Ezpeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morras, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Kina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 7. puntuan, Arrasateko bizikidetza eta aniztasun ekintza plana 2020-2023 onartzeko proposamena. Arrasateko udala 2020-2023 epealdirako pertsona migratzaileekiko berdintasunezko tratua lortzera bederatutako lan ildo bat ezartzen ari da. Gizarte kohesioaren kontra erasotzen duten eta aurreritzi eta estereotipoek elikatzen dituzten diskriminazioaren eta xenofobiaren aurkako borrokan erdiratzen dena. Zentzu horretan, ekintza plana lantu du, eta horrek barne hartzen dituen helburu eta ekintza guztiak tratu berdintasuna eta pertsonen arteko diskriminaziorik eza, eta pertsona guztien aukera berdintasuna baldintza gisa hartzen dituen ikuspegitik burutu dira. Helburu nagusia da, Arrasaten 2020-2023 epealdirako, inmigrazio eta elkarbizitza esparruan eskuartzeko ardatz nagusiak azaltzen dituen, ekintza politikarako proposamenak planteatzen dituen eta lanerako gida bat eskaintzen duen ekintza plan bat eratzea. 2020-2023 bizikidetza plan honetako ekintza guztiak 3 esparru edo dimentsio nagusitan biltzen dira, aurre egin nahi dieten diskriminazio motaren arabera. Diskriminazio instituzionala, estrukturala eta interpertsonala. Guztira, 22 ekintza planteatzen dira. Horiek horrela, garapen ekonomikoaren batzordeak honako hau proposatzen du. Arrasate, bizikidetza eta aniztasun plana 2020-2023 onartzea. Interbentzioak? Maider? Parkatu berriro. Ez dut gainera nahi oso ondo entzuten eta... parkatu. Esaten den bilena. Plana bere horretan osotua pentseta jaku eta edukina potentia dela pentsetan dugu eta helburuak bere horretan besten ditugu. Gertatzen dana da, errealistak izan da, momentu honetan daukogun aurrekontuarekin eta batzordean manejatzen den etorkizun diru sarrera eta baliabide pertsonalekin eta gobernuak inolako planteamendurik egin ezean proiektu honen aurrean ezinezkoa izango da, hau bere horretan exekutatzea. Orduan, hau da apur bat haizea saltzia eta ez genuke nahi
trampa horretan jaustia, ez? Saltzea gero egin ezin dana egin, ez? Edo saltzea gauza batzuk modu baten gero ez dienak izan behar. Horregaitik bosketa egitea gureko neuke, horregatik. Helburuak bai, plana ona da, edukina oso ona da, baina baliabide ekonomiko eta pertsonal barik ezinezkoa dago aurrera ateratzea. Beste interbentzioak, Eba? Bai, entzuten da? Bai. Lehengo eta behin egindako esfortzua eta lana eskertu nahi diegu plan honetan inplikatu diren eragile sozialei. Badakigu horrelako lanek haien taldean sortzen duten gainkarga eta batzuetan gobernuek esfortzu hori prentzan argazkia ateratzeko erabiltzen dutela. Eta ondoren kajoietan gordetzen direla plan hauek, edo ez dituztela beharrezko baliabide elikatzen. Eta bi adibide aipatuko ditut. Pobrezia plana eta andradetan. Gaur aurkezten den planaren edukiarekin, ados gaude, xenofobia instituzionala eta estrukturala aitortzen dutelako. Aukera berdintasun eskaintza eta kanpainak ere onuragarriak iruditzen zaizkigu, baina biztanleria migrantearen pobrezia eskuhartzearen integrala kanpoan gelditzen da. Eta gainera gure ustez, plan hau zuek proposatzen duzuen aurrekontuarekin ezin da garatu. Plan potente hau giza baliabide eta baliabide ekonomikoak behar ditu. Eta ezin da aurrera jarraitu plan honekin edo egokiden moduan garatu, aniztasun teknikaria 150%an dagoenean. Eta gainera, gobernuak ez daukanean borondaterik 100% aldatzeko. Azpimarratu nahi dugu, planon oso beharrezkoa dela, eta edukia oso ona dela, baina ezin dugu baliabide ekonomiko eta pertsonal gabe plan bat babestu. Beraz, berdina bosketa eskatzen dugu. Beste interbentzioak, Anuska? Bai, arratsaldean berriz ere, bai batzen naiz aurreko bi interbentzioak esan dutena planaren inguruan, ez? Egia da plana ondo landua dagoela, planean batez ere badakizute gizarte zerbitzutako batzordean zaudetenak, eragile ezberdinak 13 eragile ezberdin partatu dute, arrasateko 13 eragile ezberdin, aniztasun teknikaria buru belarri baita gonda plan honen eraketa, gizarte zerbitzu batzordea bera ere. Lehenik eta behin, planari gure aitortza, zoriondu, egindako lanari eta zuek dinosan bezala plan honek 58 horri daukan plan honek 22 ekintza ezberdinekin, beretan uste dugu plan ambiziosoa dela, 2021, 2022 eta 2023 urtean aurrera eramateko. Hemen bai eskatzen dizuedana, bai oposizioko lantaldei bi alderdioi, ez, bai Bilduri eta bai Ebari, zueri ebe, hauen Andrea, uste dut, badakit esaten duzutela aniztasun teknikariaren 150%ko errekurtso hori, egia da hori dela gaur egun dagoen errekurtsoa, egia da baita ere plan hau egindanean, egituratu danean, gizarte zerbitzatetik kontutan hartu dela zer nolako errekurtsoak dauzkagun gaurkoz, eta horrela egin da plan hau. Plan honetan ere, 22 ekintza honetan ikusten da, ekintza bakoitzean, 25 horritik aurrera, ekintza bakoitza dauka fitxa bat, non fitxa bakoitzan ikusten da, nor parte hartzen duen ekintza horren garapenean, gainera, ekintza horietan, danok ere, involukratuta gaude, esan nahi dudana honekin da, aniztasun teknikariaren errekurtsoa, hor dago, baina, plangintza aurrera ataratzeko parte hartzea guztiona dela, eragile ezberdinena dela, eta ni bai eskatzen dizuena da, gaur benetan plana da onartzen duguna. Emain daigun baiezkoa plan honi, eta guazen ikusten, joan dadila plana ibiltzen, eta guazen ikusten hemendik urte batera, plana nola aurrera eramaten dan, eta ikusten bada errekurtso gehiago behar direla, orduan aztertuko da. Baina ez diogun, ez gaitezen aitzakietan gorde, gainera zuek esaten dezuten bezala, plan hau ona izan da eman daigun baiezkoa plan honi, non arrasateko eragileak, gizarte zerbitzutako lantaldea buru belarri egon dan antzen. Goazen baiezkoa ematen, hasi gaitezen lanean,
eta egin dezagun, egin beharreko azterketa, eta hemendik urte batera, Agüin Andrea, ikus dezagun, zer nolako errekurtsoak dauden, nola egikaritzen ari den plana, eta orduan egingo da egin beharreko azterketa. Nik hori, berriz ere, eskatu nahi nizueke zuen, baiezkoa planari, zebenetan puntuan, bozkatzen ari garena da planari baiezkoa. Eta udal gobernuak planari baiezkoa emango dio, mila esker. Bez interbentziorik? Baieba? Bai, Ana Euska, ez dugu babestu behar baliabide ekonomiko eta pertsonalak ez dituen edo ez bermatzen duten planik. Ez da bideragarria. Bez interbentziorik? Boskatzera pasatuko gea, Ana? Eba Abuin, Abstentzioa. Ibon Arrupe, Alde. Itxaro Artola, abstentzioa. Amaia Zeziaga, Alde. Gaizka Eraña, Abstentzioa. Anuska Ezkurra, Alde. Joseba Espeleta, Abstentzioa. Victoriano Fuentes, Alde. Ander Garay, Alde. Nerea Hernández, Abstentzioa. Juan Ramón Mendieta, Alde. Maider Morraz, Abstentzioa. Maitane Muñoz, Alde. Aritz Murua, Alde. Fernando Quina, Abstentzioa. Joana Sánchez, Alde. Edurne Unamuno, Bai. Eugenio Uribarren, Bai. Kepa Urteaga, Abstentzioa. Aitor Zubiaga, Abstentzioa. Mario Barretxena, Alde. Amabi Baiesko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 8. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dituzue berri emateak, eta 9. puntuan Arrasateko bide garbiketako udal ordenantzaren aldaketari buruzko mozioa PSE udal taldeak aurkezturikoa. Puntu honetan, bai, Vitorianok hitza eskatu du lehen idazkaritzan. Vitoriano, zurea da hitza? Sí, buenas tardes otra vez. Pues lo que vamos a hacer nosotros es tratar todo esto, el punto de la moción. Vamos a tratar en el Bachorde a partir de la semana que viene, con todos los componentes que lo integran, para a ver si conseguimos llegar a un acuerdo. Retiramos la moción. Bueno, orduan mozioa erretiratua bai, Maider? Zaneik ez ehoz erretiratze honen inguruan? Bai ez? Ez dago... Bueno... Eskatzun zaigunean profesionalak izatea eta zelan ez zaizua bisatu mozioa atzera soala hemen egon arte? Nire ze komunikazio mota dauko guk? Hau da, ez dakit noiz erabakidan mozioa erretiratzea, baina zergaitik ez dugu adostu hemendik kanpora eta danokao batez erretiratzen dugu? Zergaitik mozio hau etorri dalako batzordetik pasatu gabe? Osea, batzordetik gai hau tratatu ez dalako, bapatean mozioa sartzen dozu eta konturatzen zarie, ai, egia da batzordetan ez dala dana lantzen, eta berriro atzera botatzen da? Hau da alkateak eskatzen digun seriotasuna? Ondo dau, batzordean tratatuko dugu gai hau, zaitik gainera guk alde batetik, gure kexa alde batetik zan, batzordean ez genuela tratatu. Eta ados gauz, eta hor eskertzen da, Vitoriano, benetan eskertzen dala, momentu baten konturatzia eta gauzak bere lekura eramatea. Eta gainera uste dut horrela, modu horretan, ordenantzak, kale garbiketa ordenantzak edo guk ere deitzen diogun mozal legeak daukan xedea edo jaio sanerako, horren helburua lortu leikela beste modu baten eta ez isunak igotzen. Ze
lege hori jaiosan, ordenantza hori jaiosan gauza baterako, eta porrota egin du, ze lortu duena da, ez dakit gehiago zikintzea herria, baina desde luego, ordenantza horretan dauzen helburu eta xede bat berabez ez da lortu. Orduan, eskertzen dizugu, baina hurrengoan albada mesedez komunikatu lentsu hau, eta holandanok dakigu plenuan bertan, atarabarik gai hori, seriotasun apurtxo batekin gehiago, hobeto joango litzakie gauzak. Ja, Maider? Bai, ja, markatu, bai. Erretiratua gelditzen da, 10. puntuan, bai, Eba? Bueno, galde erantzunak, nahi baldin badezu galde erantzunak eta Eba, bai. Bai, bakarrik esatia eskertuko genukela komunikazio gehiago, eta ikusiko dugu zertan gelditzen da PSOE-ren proposamen hau, baina Mosalde ordenantza 2.0 dela ematen dau, ikusiko dugu. Eskerrik asko. Galdezkaerak badaude. Bai, Maider? Maider, mikrofonoa mesedez. Bai, guk martxoaren 2 gauzen ez, eta ostiralean martxoak 5 izan da, faltan bota dugu gobernuaren aldetik eskaini zaigu eudelen proposamena, baina uste dut kapasak garela edo ondo litzakeela gure artean martxoaren 5 inguruan zerbait hobeto lantzia eta komunikazioa hobiagoa izatea, orduan hitz batzuk esango ditut nire alderdiaren partez, bai? EH Bilduren izenean eta gure filosofiaren ikuspegitik, bai? Pandemiak agerian utzi du gordinki feminismotik aspaldi alderrikatzen zena, bai? Bizitza saugarria eta dependientea da, eko eta interdependientea. Ezerk ez du bizitzaren zaintza baino garrantzitsuagoa izan behar. Pandemiarekin muturreraino ahuldu eta prekarizatu den bizitza. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eustearen aldeko apustu erradikala egiteko unea da orain. Gaur, 2021ko martxoaren 2 eta batez ere 2021ko martxoak 8. Horrek, begirada feminista eskatzen du erakundeetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Dagoeneko, egiaztatuta baitago emakumeek eta neskek eragin negatiboagoa izan dutela krisi honetan. Batez ere, krisira, zaugarritasun eta diskriminazio handieneko egoeran sartu diren emakumeentzat. Guzti honegatik, behin eta berriz aldarrukatuko dugu COVID-19ak eragin dituen ondorioen azterketa feminista bat egitea. Estrategia publiko komunitarioak diseinatzeko erabakiguneak sortzea. Eztabaida guneak eraikitzea, etxezetxeko laguntza berdiseinatzea eta zerbitzua ematen dutenen lan baldintzak aztertzea. Indarkeria matxistaren kontra zuzenki borrokatzea. Adineko pertsonen etxebizitza eta laguntza beharrak identifikatzea, gizarte bazterkerian edo pobrezian dauden pertsona eta bereziki zoritxarrez emakumeei zuzendutako zerbitzu eta baliabideak eguneratu eta berriak asmatzea. Emakume txokoari eta feminismoari udal honetan baliabideak eguneratu eta berriak asmatzea. Behar den lana aurrera ateratzeko. Tokiko zaintza sare komunitarioak babestea. Eskatzen ari gara martxoaren fansan urteko martxotik. Zaintza sare komunitarioak sortzea. Da eudelek eskatzen duena baita ere. Eta udal honetan ondion horretan ez gara lanean hasi. Eta horri baliabideak ematea. Zaintza lanei balioa ematea. Etorri bider berri diren emakume eta kolektiboei aurrera publiko komunitarioa errestuko duten programak sustatzea. Horregatik eta guzti horregatik, Arrasatearra gonbidatzen ditugu martxoaren 8 markatu, martxoaren 8 antolatuak dauden ekimenetan parte hartzera. Lan asko baitago egiteko eta lan hau denok batera aurrera ateratzea lortuko dugulako. Ez daukatu dut. Beste galdezkararik? Epa? Bai, gai berdinakin elkarrekin Arrasate taldeak azaldu nahi du, zergatik aurten ez den egongo adierazpen instituzional bateratu bat martxoaren 8 harira.
uste dugulako oso tristea dela minimonetara ez heltzea, ez? Alde batetik gobernuak ez du adierazpena lantzeko saiakerarik egin. Eudelen proposamena bidali zuten, batzordean geuden bitartean gainera, eta plenoaren proposamenaren gaizerrendan ez egoen aurre ikusita. Gai hauek seriotasun pizka bat merezi dutela uste dugu. Bestetik, Eudelen mozioa zuen proposamena, zuek erabaki duzue zuen proposamena izatea, ez dauka kontuan berdintasun arloan egindako lana. Ez da orain arte egindakoa, ez da orain ez da orain berdintasun sailak entzuten da? Bale, entzuten du soinu bat hor, bale. Ez da berdintasun sailak orain garatzen dauen plana. Beraz, hau ikusita ez da ganoraz landu. Arrasatekin ez daukalako erlazio zuzenik. Bukatzeko, mugimendu feminista deitutako manifestazioa hasten dugula esatea, eta herritar guztiei parte hartzeko gonbidapena be luzatzea, eta bukatzeko kalean eta instituzioetan feminismoa egunero aldarrikatzen jarraituko dugula. Gora borroka feminista. Bai, Joana? Aupa, Leon. Bai, egia da, azkenengo batzordean pasau notzuela Eudelek bidalitako martxoa 8ko adierazpen eredua. Eta bertan komentatu notzuen proposamenik edo zehose aldatzeko baldin bazeuko ez zuen, prest nengoela berri zuekin gelditzeko. Eta bai, EH Bildutik urrengo egunean inbeliez bidez erantzun zenuten honen arira adierazpen bateraturik egiteko baldintzak ez direla betetzen eta uko egiten duzuela. Eta baleik arrasatetik gaur bertan erantzun duzue esanez gure aldetik hau lantzeko saiakerarik ez dela egon. Eta hori ez da egia, ni preste hon naiz zuekin lan egiteko. Eta bai, ontxe lantzen ari garen plana, azkenengo batzordean pixka bat lehen hau, emanin notzuen azkenengo plana ikusteko lantzeko proposamenik edo baldin bauko zue. Orduan, ondiokan garatu bari dago osorik. Hori datorren osoko bilkuralako seguruenez ekarriko dugula, behin garatuta eta prest dagoenean. Eta plenoan puntu hau ez dugu sartu, ze azkenean ez dugu lanik egin ez EH Bildutik eta ez baleiki arrasatetik. Horra etxik izan da, Bai, Eba? Bai, lehenengo argitzea taldearen izena elkarrekin arrasate dela. Gero argitzea deklarazio instituzionalak ez dela egon zure aldetik bai bidali duzu denen mozioa, baina ez da egon saiakerarik eserrez. Entzuten dut zarata bat, entzuten da? Ondo entzuten zaizu, Eba. Bale. Parkatu. Bai, hori adieraztea, bakarrik, sin más. Anuska? Bai, gai honen inguruan pizkat berretxin editut Joanak esan duen hitzak, bera da batzorde burua, bera kudeatu du gaia, berak azaldu du zuzenean, eta betik egiten da bezala Eudelen, uste behin eta berriz udalbatza honetan esan dudana, non alderdi guztiok errepresentatuta gauden, eta horrelako egunetan, martxoak 8ko egunean, azaroko 25koan, hor lantzen da berriz dinot alderdi guztion ardostasunarekin mozioak. Eta hauek dira, Euskadiko udaletxetara helarazten digunak, suposatzen direla, hauek direlako adostasunean lortutakoak. Dana dela, Joanak, batzorde buruak berak adierazi duen bezala, luzatu zigun alderdi guztioi eta esan zuen azan aukera ematen zuen alderdi ezberdinok oinarrizko mozio honi egiteko gure aportazioak hau inkuntzak. Eta bai EH Bilduk eta bai zuk, hauin Andrea, baina zuk gaur,
Esan dezuten gauza bakarra izan da, ez daudela hitz egiteko, ez direla baldintzari betetzen, ez dakit ze baldintza omen dira horiek, batzutan komunikazio eskatzen dezute, baina aukera ematen danean lanketa bat egiteko, Helenak esaten dezutena zuen esaldi marabilloso hori, ez da baldintzarik betetzen. Eta hortan, gauzak bertan bera geratzen dira. Ez dakit zer gertatzen da, zeren eta hemen 9 kilometro arutza hau Bergaran, han baldintzak betetzen omen dira. Igual gertatzen dena da, hango udaletxean EH Bildu dagoela eta Arrasatekoan dagoela EAJ Alderdi Sozialistarekin. Eta hemen ez dira baldintzak betetzen. Eta han EAJ oposizioan egonda, han mozio bat aurrera atara da, eta hemen Arrasaten ez gara gai, berriz dinot eudelen guztion, alderdi politiko guztion artean adostutako mozio bat aurrera ataratzea. Guk aurrera egingo dugu udal gobernu bezala, zean alderdikeriak alderdikeri, martxoak 8an ere, emakumeon eskubideen alde aldarrikapena egitea beharrezkoa da, eta bai gehitzen naiz, bai Morras Andreak eta ez dakit hauen Andrea barkatu hori komentatu dezun, baina bai emakume txokotik eta Arrasateko eragile ezberdinen artean sortu duten, landu duten egitarauak, martxoaren 5ean hasita, martxoaren 6an, 8an, 11an, 18 eta 25ean daude ekimen ezberdinak, eta bai arrasatear guztioi, emakume zein gizonezko guztioi animatzen ditugu parte hartzera. Mila esker. Maider? Bai, Anuska Andrea. Begira, oso erreza da, jakitea, zergaitik Bergaran onartzen dan, Arrasaten ez dan onartzen. Nik ez dakit irakurri dozun eudelen proposamena eta adierazpena. Hor agertzen dien puntuetatik, zuei eskaini jatzue martzoaren, igazko martzotik urte osuan ziar eskaini jatzue, bertan agertzen dien puntuak egikaritzea eta lantzea, eta behin eta berriro EH Euskal Herria Bildutik. Eta ezari egon urrin, eske ez tozue nahi izan, sartzia zaintza komunitariora, mai bat esartzera, ezari esartu horretan. Ez gizartetik, ez feminismotik, ez inongo batzordetik. Orduan, ez dakizelan daukotzun adoria esateko, ez tozula ulertzen zergaitik, ez garen adierazpen instituzional batera heltzen. Ba oso argi dago, zaitik zuek saltzen dozuena eta egiten dozuena udalonetan, dau guztiz ezberdina. Orduan, guk ezin dugu, zeintzuk die oinarrian ematen ez dien baldintzak, zuen prestutasun eza, eudelen agertzen dien puntuak, danok bateratu itxustenak goian, zuen prestutasun eza eta zuen ezetza, konstantemente, sartzera, baloratzera, feminismotik nola egiten dan lan udal baten. Zuk esan dozu, Bergaran bai, Arrasaten ez, galderia inzuk zure buruari. Bai, Eba? Bai, Joanari argitzea planaren inguruan esan dudana da adierazpen instituzionalaren proposamenean ezela aurre ikusten Arrasatekin erlazionatutako ezer. Eta horren arira esan dut. Gaur arte itxarondot, ez egoelako aurre ikusita plenoaren gai zerrendan, eta itxaron dudalako. Deklarazio instituzionalak plenoan ez dira onartzen. Itxaroren erantzuna bai irakurri nuen, baina gerozuk ezenuen beste ezer proposatu, edo ez dakit hor saiakerak egon direla, ez dakit hori saiakera bada, bidalita, bueno, bale. Bai, Joana? Bai, Eba, beste batzuetan horrela izan da, e-mailez bidez, erantzuna jaso, depende ze erantzun, berriro erantzun, eta horrela izan da, bestela itxaro be, esan dezake. Ano? Itxarok ezin da hitz egin, ze ez daka mikrofonoa ondo. Bueno, hori, borondatearekin gauzak landu daitezke, baina kasu honetan uste dut ez dagoela borondatea. Gaur arte itxarondot, ze deklarazio instituzionalak plenoan onartzen dira, ez, lekua delako, eta horregatik erantzun dut gaur, besterik ez.
Beste galde eskaerari badago? Bai? Maider? Bai, nik galdezka badaukagu Arrasateko Euskal Herria Bildutik, 2020ko urte bukaeran Musakolako auzo alkateak salaketa bat jaso zuen, Arrasateko PNV-ren aldetik eta konkretuki Ander Garaien izenean. Gai honen inguruan hitz batzuk esan nahiko genuke. Salatzen zana urrengoa zan. Mikel etzela Musakolan bizi hauteskunde garaian, baizik eta handik eta 50 metrora. Auzotik 50 metrora. Eta ondorioz, auzo alkatea aldatzera behartu gintzu zuen, berriz ere hautaketa prozesu bat abiaraziz. Aldez aurretik joan dadila, efektibamente, PNV-ek eta Ander Garaiek salaketa honetan arrazoia zaukiela legearen ikuspuntutik, Ana Hidalgo idazkariak oso ondo adierazi zigun bezala. Baina naiz eta legezkoa izan, gure ikuspuntutik izan da. Etika eta moralaren aldetik oso minkorra eta oso satarra. Gure ikuspuntutik, esan gandoten bezala, gure ikuspuntutik ez da etikoa eta morala izan. Besteak beste Mikel San Miguel Musakolatarra dalako, Musakolan jaixo zan, Musakolan bizi da, eta Musakolagatik eman dau, danok dakigun bezala, izugarrizko borondatia ipinotza eta izugarrizko errigintza egin dau auzo horretan. Honen dudarik ez dauko, ez Musakolako auzoak, ez Arrasateko herrixak. Herriaren alde lan egiten duten pertsonen kontra egitearen arrazoia ez dugu ulertzen. Ez dugu ulertzen. Gogoz beteta egonda Mikel, eta balio duen pertsona bada, eta babestu ordez erditik kendu nahi izan duzue. Legez, bale, satar, bebai. Otsaiak 25ean gobernuak jarrita, hauteskundeak egin zien berriro, egin behar izan zien Musakolako auzoan. Partido Sozialistatik agertu zen, Vitoriano jauna, baina ez zuen zerrendarik aurkeztu. Elkarrikeneko kidea, naiz eta ondoezik egon, bertaratu zen, nahiko larri, baina bertaratu intzan. Non hartu dugun sorpresa hau, PNV-tik etzala inor aurkeztu. Inor, ez zinegotzirik eta ez zuten hautagarik aurkeztu ez da ere. Salatu duen alderdiak, hau da PNV-tik, ezen inor agertu. Osea, ez zuten hautagaia aurkeztu. Seriotasuna eskatzen diot alkateari. Beste batzuei eskatzen digun seriotasun berdina, eskatzen dizuet zuei. Alkateak izendatu baitzuen Mikel San Miguel. Ta bere alderdiak salatuta gero, hautaketara ez agertzea errespetu falta izugarria da. Gure ustetan, errespetu falta izugarria dela adierazi nahi dugu. Musakolako herritarrei hau egitea lotzagarria eta onartezina da. Salaketarako izan duzuen adorea, ez duzu gero izan Musakolako herri ordezkarien aurrean, eta gau guk ez dugu onartzen. Eta salagarria denez, uste dugu zerbait esateko eukiko zuela. Bai, Anuska? Bai, Maider, Morraz, Andrea, Maider, egia da ez daukagula itzakirik, baina izan dugu, naiz eta izan dugu arazo bat, mailekin izan dugu arazo bat, eta arazo interno bat izan dugu gure mailekin, eta data hori pasa egin zitzaigun, eta hori izan da arrazoia badakigu, ez dago aitzakiarik, eta hemendik bai Musakolako auzatarrei eta herrisei barkamena eskatzen diegu, eta egia da, gertatu zaigula, alderdiko mehietarat, ez da itzakia, baina mehi ezberdinetaren du zaigu, ez da etorri eldok behar zitzaion pertsonari, eta hori izan da arrazoia. Badakigu ez dala itzakirik, zen eta gure ardura da baita erean egotea, eta ez ginen egon. Beraz, berri diot barkamena eskatzen dugu bai Musakolako auzotarrei, eta baita ere Arrasateko herriari, bertan egon behar ginen leku horretan ez gundelako. Eta berriz dinote, barkamena, eta ez dago itzakirik. Ez agertzeagatik edo salaketa jartzeagatik? Maider, ez agertzeagatik. Bestea ez da salaketa kontua, bestea da legeak araudi badaukagu udaletxe honetan auzo alkatetzarako, eta araudia betetzen da,
momentu batzuetan betetzen da, ez da betetzen, eta zuk esan dezu bezala, idazkariak ondo azaldu zigun moduan, araudi bat bete behar da. Eta hortan ez gara sartzen ez da salaketa kontua, Morres Andrea, araudia betetzea dela. Barkamen askatzen dugu, bertan ez egoteagatik, berriz diot. Kepa? Bueno, Anuska, sorionez errekonoziru injozu ez tala onargarrixa. Baina araudia etzala betetzen edo betetzen zala, asuntua da Mikel Joan Sala Musakolatik 50 metrotara lo egitera, ze bizi, Musakolan bizi da. Edozein musakolatarrak esango dotzue, baita zuen ordezkariak ere esango dotzue, nun bizi dan Mikel San Miguel. Bere erroldak esaten duen arren Euskal Herria plazan bizi dala. Hori lehenengo eta behin. Ni Mariarekin, Vitorianorekin, Moisesekin eta Ana Hidalgorekin juntau nintzen, eskatuz, mesedez, aukera baldin bazegoen, akordio batetara ailegatzeko politikoki, ea konponbide batetara ailegau gintezken. Mariak baiezkoa esan zauen legeak usten baldin bazigun, eta, azkenian Romak esan zuzkun, Anak ondo esplikau zigun moduan, ezinezkoa zala. Hainbeste buelta eman dituzue, guk eman ditugu, baina hainbeste buelta eman dituzue Ander Garaiek pertsonalki PNV-ren izenian aurkeztu inzauenian, PNV-ren izenian, ez Vitoriano dala batzorde burua, porque bera janzauen marroia lehengo gunian ara joan zanian, bosketara. PNV-ek esan zauen, bera etzauela erroldatuta eta mesedez kentzeko. Nik uste dut gauza bat egin dozuela txarto, eta ez da ez agertzia. Indo zuen gauzarik okerrena da, balio duen auzotar bat, prestutasuna daukon auzotar bat, eta lana egiten duen auzotar bat, erditik kentzea. Hori da txarto egin dozuen gauzarik okerrena. Ze Mikelek Mariari ondo esplikau zion, berak ez daukola protagonismo afanik. Bera lanean jarraituko zuela, naiz eta zuek erditik kendu. Bai, baina egin duzuena da, ez dakit zergatik zen mendeku zitalengatik, jun eta denuntzia salaketa hori jarri obra zerbitzu eta mantentze eta usuen batzordean. Hori da, kontutan euki behar duzuena, eta hori da barneratu egin behar duzuena zuen barrenean. Zergatik egin duzuen horrelako jokaldi zatar bat Maiderrek esan dauen moduan. Eta ez zergatik etzareten agertu. Etzaretela agertu izan da Musakolarako azkenengo errespetu falta. Azkenekoa. Ze errespetu faltarik handiena da aurretik egin duzuena alderdi moduan. Orduen hori da esateko daukotena, eta berriro ere, mila bider esan dudan moduan, Musakolako auzo alkatia orain arte izan da Mikel San Miguel babestu, bere lana eredugarria izan da, eta eredugarria izaten jarraituko du, auzotarra dalako eta lanean jarraituko dauelako, naiz eta zuek mila traba aurrian jarri. Eskerrik asko. Beste galdezkararik? Bai, Maider? Ez, bakarrik entzundakoa eta gero bakarrik gure nagoen esan, etorri zarien minitxera, eta azkenien lortu zue bizitzak zuen lekuen iztia. Beste galdezkararik badago? Ez dago? Plenoa amaitu aurretik, nik bai apunte motz bat, mozioi dagokionean. Alderdi sozialistak erretiratu du mozioa gaur plenoan bertan, hemen esan da, eta guk ere bat egiten dugu askoz ere hobeto dela gure artean hitz egitea, baina gogora ekarri nahi dut, Sahararen mozioan, osoko bilkura, orain gutxiko osoko bilkura batean, 3 mozio ezberdin izan genituela, Saharalde bat aurkezturikoa, EH Bilduk aurkezturikoa,
Alderdi Sozialistak aurkezturikoa eta bai EH Bilduk eta baita Alderdi Sozialistak ere plenoan bertan erretiratu zenutela mozioa gaur Alderdi Sozialistak egin duen bezala. Orduan, nik bate itzen dut, hemen esan duzuenarekin, hobeto da dano bozeramaile batzordean hau lehenago adostea, baina, bueno, ez da izan lehengo aldixa, baina bai eskertuko genuke hemendik aurrera bozeramaile batzordean horrelako gaiak tratatzea lehenago. Bai, Maider? Hombre, Maria, gaiak zeharo ezberdinak ziren, azkenengo aldiz geuken elkarrekin adosteko puntu asko, eta honetan ez da gauza berdina gertatu. Eske azkenean bizitziak zuen lekuen izten zau, bai. Ez da berdina, zeharo ezberdina da. Gaiarekiko, eta badakizue. Beste galde eskalarik? Bueno, orduan, eskerrik asko danoi eta gaurko osoko bilkurari amaiera ematen diogu. Hurrengora arte.